Kaixo lagunak eta itxaso erasun, ongi etorri, zer moduz? Kaixo. Ondo? Bai. Dena ondo? Dena ondo. Asmakizun txo batekin hasiko naiz, zuentzako eta asmatze zuen zertan nahi naizen, bale? Venga, Ba, venga. Badakizu itxaso, zertan nahi naizen, gutxura bera? Bai, uste ni naizela, Hoxe, asmatu ezu. Ba, itxaso, bakizue, pelotaria ondila da, txapelduna, eta hau zuri danez, zuri jarriko izut, zu merezizulako. Eta, zukalden zemuz moldatzezea? Bueno, igual pelota noeto xio, Bai, bueno, guantxe ikusiko dugu. Adi launak saio paregabea datorreta. Bueno, lagunak, hemetxe gaude itxaso eta bilok. Bueno, itxaso pizkat horrela izan zan zure bizita, ezta? Pelotan hasi, ezin jarraitu, pala hartu bihar derrigortuta, egan bota eta bain guztua pelota maintzat, ezta? Bai, hoi da, baintxe esan dezuna. Azkenen, txikitan eskupelotan hasi ginen, denak, ez? Eta, bueno, momentu bat aiatu zen ja, neskan ligaik etzeona, ez? Oso gutxi ginen. Eta mutilan kontra jokatze genuen. Eta, bueno, etzan beste irtenbidek gehatu, eta palan hasi behar izan. Eta zorionez, etorria Master Cup, eta hartu, eta gaine irabazi, ezta? Bai. Ona. Bueno, zorionak, eta esan dezu, zukaldian erdipurti moldatzen zehala? Bueno, a ber, zeu zeite deu. Zeu zeite zu, no, ikusiko zu, erraz egingo dugu. Almondiga batzuk ingo ditugu, aragi bola batzuk, kasu honetan, egaluzianak, tomate saltxan, eta piperra lagungarri. Etxeko errezeta normal bat, ados? Bai, Ba, itxaso erasunen bizitza ezautuko dugu, ibilbidia, ikusiko zue, bolatxo hauek ditugu bitartean. Adi lagunak, egundoko errezeta eta egundoko gonbidatua gauta. Bueno, lagunak, eta itxaso, garatuko dizuet pausuz, nondik nebiliko gehan, errezeta egiteko garaian, bale? Esan dizuten bezala, ingoitugu arrai bolatxo batzuk, aragi bolak, eta kasua da, betiko aragila erabili beharren, egaluzi ingo duela garbitu, txiki-txikiin, eta bertan sartuko ditugu, hemen dazkaun osagaiak. Berdin ingo dugu, hemen dakau, baratzuria eta tipulina. Oliotan pixka goxatuko dugu, txiki-txikiin da, eta xamurra da honean, ingo deuna da, aragiakin naztu. Eta aragi horrei, xamurtasuna emateko, ingo dugu, aragiakin egiten dugun bezala. Hemen dikan mamila teako dugu, mamila esnetan jarriko dugu pixkat, eta gero bertara botako dugu. Bertan, gatza eta piperra jarriko dugu, arrautza botako jo pixka gorputza hartzeko, eta ondo tortze zailo reposo pixkat. Reposo eki hostian, irineti pasa, prijitu, eta tomatian sartuko dugu. Tomate egiteko, ingo deuna da, tipulina. Ondo goxatu, behin tipulina goxatu danian, tomatia botako eskio, murrizten utziko deu, piperrautza botako jo, birrinduko deu, iragatzi, eta tomatia prest. Eta lagungarri, piperra da simple bat ingo deu, piperrak, bai piper italiano berdia, morroia, gorrilla, eta tipulina. Dena juliana moztu, goxatu, eta lagungarri, garri onduan. Ados? Bai, ados. Bueno, hau esan da, lanien hasiko geha. Ni behitu, aragia hasiko nahi txikitzen, eta zua direz tomate saltzakin hasiko zea. Biti pulin jaue txikitu, ez da hain txikin behar, zeatik gero birrindun behar ditugu, bale? Osea, ez da okuido ikan. Ingotena lapikoa martxan jarri, hau zure tomaten zako. Eta nik inbiar detena da, behitu, lehen da bizi hoi txikitzen hasi baino lehenuo, ingotena da, bai baratzuria, eta bai tipulina, goxatzen jarri lapikoan, bale? Bale. Eta aldi beria mingaina eman berdio, itxaso? Bai, zeu eta rezi izaten baino gehatu behar bazu, gehatu eta mingaina eman, bale? Oso ondo. Bueno, konta iguzu, hor dakau txapela, eskuz binakako master laboral kutxa, hoi izan zan, ja ebi pixkat indu, ez da? Martxuan hoi izan zan, ez da, ustez? Bai, martxuan izan zan, martxo hasiera erdialde hortan, eta, bueno, txapelketa urtarrilen edo hasi genuen,
Vale, nola izan zan, nola zenbat bikote sinaten, nola izan zan Ba, pizkat finaleaino iristeko ibilbidea. Esango nuke 9 bat bikote ginala, ez bana oso oker, eta, bueno, maila altuko bikotiak, ez? Azkenean aliketa... Bikote honena, galegia. Bai, gu pelota mistoa eliten jokatze dugu, baina dazkau gure azpitik daudenak promoziokoak eta gero azpitik pelota goxuak inrebaita jokatzeuten eskatilak eba daude. Orduan, bueno, txapelketak ibilbide labur bat eukitzeu, baina, bueno, saiatzega aldan da espektakularrena izaten. Ondo. Eta nola izan zan bertala sailkatzeko? Ja eliminatoria zian, grupo base honetan eta danadan kontra jolastu bertzen duten, nola izan zan historia? Ba, 3 taldetan banatuta ginen, ez? 9 bikote, talde bakoitzean 3. 3, danadan kontra? Danadan kontra jokatu, eta, bueno, hobenak semifinaleta, sailkatuta. Hoi da. Ados. Eta nola izan zan semifinal hori? Errez jonaltzinaten finaleaino, edo... Bueno, egia esan txapelketa oso eroso euki genuen, azkenen... gu oso bikote indartsua ginen, eta konfiantza askokin gintu zen. Zeintzan bikotia, zenekin zinauden? Ni Olatzarri Zabaladakin. Vale. Bai, bueno, izen handiko pelotaria da. Bikote paregabia zinaten, Bai. Azkenian txapelketa borobila eta zegoen. Ligila jokatu genuen eta ez ziguen 10 tanto ez da pareja batek, eta, bueno, aliatze ginean txapelketako favorito bezala, ez? Berrio, sinatuko zenun, nolako erosin txapelketa, Bai. Bueno, eta gero finala ondila ja hor gogorragoa izan zan, ez da? Bai, bagenekin partidu gorra izango zala. Baina ez genuen espero, hain parekatu izatia. Bai, hanbeste sufrituko genunikan. Bagenekin, bueno, ez ginala favoritore izango, ze oso orekatuta zeon dena. Eta, bueno, alik eta lasaien juten saiatu ginen, eta, bueno, bueltan ondo, eta zitza egun. Alalda final batea lasai egun. Bueno. Hor beti txitxare dantzan egon behar du, ez da? Bai, bueno, jun igual lasai jutezea, baina... Baina hor txampona airea bota, eta hor horrengo txalea gentzute janian da. Ez, eta okerrena igual, jendia galderak iten azte zeizunia. Ze galdetze izue, aber ze espero ezun finalan gandik, eta hor dun aztezea finalan pentsatzen. Ze ingo dezun, eta... Ja, hor durarte buru belarri entrenatzen, bestia hua, baina iritsi da eguna, ez da, iritsi da. Hoi da. Ezkenen, frontoia beteta zeon, espektatiba altu zeuden, ez? Eta bere bai grabatzen, eta horrek baita errespetu pixka jartzeu, ez? Irabazi nahi dezu, gaina itxura ona eman nahi dezu, eta bueno, horrek presio puntu bat jartzeu, jo partidu bat. Bueno, eta ze izan da, zure lehen da biziko txapela, pelotari bezala? Ez, aurretikan beste txapel batzuk irabazi izan ditut, ez? Gipuzkoa mailan edo, bueno, beste txapelketa... Binakakotan o banakakotan edo... Ez, bateze binaka muitzen, ni atzelaria naiz. Eta, bueno, Zabaleta horri biltzea, aurrean, zure hori ainagoa basea, Baina altuna aina ez da ibiliko, Ez, bueno, moldatuko zinan. Bai. Baina, bueno, ez da berdina, ez? Azkenean aurreko jokua dominatzen duen aurrelariak, tantoa bukatzeko gaitasun gehiago dauka, eta guk berriz, indar gehiago, eta... Golpia, hoi da. Bueno, ondo. Bueno, eta txapela dedikatu zenion amonari, ez da? Bai. Doze berezi izan zan, ez da? Bai. Azkenen, banekin, txapela berezia izango zala, irabazi ezkeo behintzat. Eta, bueno, gau hortan amestu inun, ez? Irabazi eta amonai dedikatzen niola. Eta egi bilakatu zan. Bai, eta, bueno, ja... Egi bilakatu eta, bueno, ja, entrevista egiten hasi zianen, banekin, hoi esan behar nunan, naiz eta ez ziaten galdetu, ez nik banekin hoi esan behar nula. Bai. Eta nola izan zan, unkigarria izan beharko zuen familia guztientzako ere bai, ez da? Bai, egia da, amona beti izan dela netzako, altxor bat bezala, ez? Oso apresioa handia euk izan diot beti, eta beti laguntzeko, beti bere aktitude positiboakin, da horrek nire amuleto bat izatea bezala eragin du, ez? Eta orduan, bueno, familiak pozez hartu zunez, baina egia da, justu, horren luzia izan zan partidua, nire hitzak ez ziala zuzenian atea. Eta nire amonak bai ikusi zula txapela jantzi nula, baina ez zitun hitzak zuzenian entzun. Ez. Baina, bueno, bazekiten nire
bueno, familikoak, hoi amonai dedikatu niola txapela eta jarri intzien. Bai. Ze ona eta ze polita, adierian, ez da? Bai. Zoriona, zuri eta famili guztia, eta gila esan amonak bere zerikusi eukiko hau, zeatikan ze ondo likatzei guen amonak, indarrasko horti dator. Bai, amonan bazkarik eta afarik izan dira beti hobenak. Dudi gabe. Bueno, eta bertan, bikotia, egarrantzitsua izango ze bikotekin tokatu, hor binakakotan, hemen itxasok indona zabaletak indona bezala da, erraz ez, baino, itxasok bestia izalduta utzi eta txak, abestia naikua, ez da? Bai, egila da gure mailan, ez da hola besteko diferentzik mutiletan bezala, ez, indartsuna eta haulenan artean, ze denak, atzelari gehienak, indarrantzekoa da, hau ez da diferentzia hundik markatzen. Hor markatu zu, kuadro erdi hori itxaso, txak, hor txiokoska. Nik uste aurrelariak markatzeula askoz diferentzia hundia. Hombre, aurrelariak bukatu, inbiarut. Ez bazu ondo bukatzen, ez da bukatzen tantua, ez da? Hori garbi dago. Baina nola uste izun atzelarik ebai, betu, nik egila zan, bueno, emakumetan ez dugu hainbeste urtean jarraitu, zeatik anguaintxe hasia hola teletan guainez asko, eta betu zabaletak, bost bikotekin hasi dut, beak bostak, eta azkenien, ni uste bikoteka atzelarik zerikusi handiak. Ez zure merituak endu, mesedez, Atzelari, ni uste bikoteka atzelari meritu gehiago dakala. Hoi bai, zu esatezuna, aurrekoa rematatu inberdu eta egun hona euki behar du. Bikotetan biak euki behar du egun hona bukatzeko, bestela bestiak bukatzeko daude tantu eta. Bai, hoi da. Hori ala da. Bai, bueno, azkenen olatzekin jogatzea gaur egun daun aurrelariko benetakoa da, eta azkenian... Eta horra, aurrelari honena, atzelari hona, bai honena, nire ustez bintzat. Eta horra adibidez, favorito bezala jutia ere bere historia daka, ez da? Bai, bueno, azkenian presillo puntu bat sartze izue. Bota hori honetan bai. Presillo puntu bat sartze izue eta hor pixkat, emateu ja irabazi miarezula bai edo, bai, ez da? Abitu, truko bat emango izut, hemen dakau apaltxo bat, hemen apaltxo bat dakazu. Dana apalea bota eta gero apala pasa nahi. Venga, vale. Bestela hemen erraiten egiata. Vale. Venga, oso ondo. Apalea pasa eta gero nahi pasa. Azkenian presio puntu bate badaka horrek, ez da? Hor ez dakana, ez dijoana favorito beti lasaiago, dijoa kantxara. Bai, noski, bai. Azkenian olatzek eraumateu normalian presioan paper hori, eta behakin batea atzelariak. Atzelariak, bai. Horren, bueno, junginanen bagenekin favoritotako izango ginala, eta bateze nik nekan hor pixua hundila, ez? Zenik eman bete behar nun ere papera, ondo, ez? Partido irazteko, eta bagenekin gaina kontrariok atzen kargatuko zutela partidua, ninitzelako Eta hor ikusi zuen, zenekin topatu zian, Bai, egia esan, egun hortan oso gutxi faiatu nun, da arroka bat izan itzan. Ona. Eta desesperazioan erori zian azkenian, ez? Eta hola lortu genuen. Eta txapela etxea, ze gauza ona, zema txapela, ondo prepatu taldak azudana, zeratik txapelak etorrin, goiak egotak etxo, Bueno, ez dakit, hoi ala izango, baina esperantza behintzat hortan dakauen, entrenatzen behintzat segiko du. Bueno, launak, hemen txaigea, itxasokin berban, ikusi zue, tipu lina jarri deu martxan, hau da, tomateiteko, eta hemen indeuna txiki da, geho, nasketa sartzeko barroa. Eta bitartean ningo deuna, jungo gea erreportai bat ikustea. Zehazki jungo gea, ostatua, nungoa alkizako ostatura, eta ikusiko zuen, bertan, gauza goxo-goxoak ititue, gaurkoan zeurure zerbait eharra. Kaixo, Joseba, aspaldiko. Bueno, Marcos Esteban naiz, eta alkizako ostatuan gaude, mil esker gure etxea bueltatzeagatik, eta orain, goazen barrura. Duela 6 urte iritsi nintzen alkizara, alkizako ostatuan gaude, Hernio magalean, Hondarribin egondu nintzen, urte batzutan sukaldatzen, gero iparraldean ere egon naiz, musika munduan ere kontzertu asko egin ditut Esnebeltzarekin, eta nolabait hemen bukatu egin nuen. Leku paregabe batean gaude, baserriz inguratuta, baditugu ibilbide zoragarriak Herniora juteko, eta nik uste hori dela hemen daukagun baloretako handi bat.
Alkizako ostatua herriontako taberna eta jatetxe bakarra izateaz aparte, zerbitzu gehiago emate ditu. Adibidez, onera etortzen dira egunero, bazkaltzera eskolak umeak. Baita ere, astean zehar menuak ematen ditugu, eta asteburutan, karta lan egiten dugu, beste motatako produktuekin, garaiko produktuekin. Hemendik gertu dauzkagun baserrietatik ere produktuak ekartzen, arkumeak, gaztak, gure bezero gehienak, bai zonaldekoak dira, jendeak ezagutzen du, gure ostatua gertuko jendeak ezagutzen du, baina, baita animatzen da urrunagotik etortzen da jendea, turistaren bat agertzen zaigu. Badaukagu hola jende diferentia gure ostatuan. Gaur dakartzadun rezeta pixkat berezia da. Orduan nik uste, sartuko gela sukaldea errezeta hori prestatzera, ez? Gaur ekarri dizuegun errezeta, ajo blanko bat da, eta bakuk lagunduko dugu soja eta zitrikoetan marinatutako hegaluze batekin. Ajo blankoarekin hasiko gara. Lehenik eta behin, gure almendra eta atzoko ogila jarri dezakegu uretan pixkat biguntzeko. Errezeta hau, badauka nik uste udarako kutsua edo kutsu fresko bat. Ajo blankoa Andaluziar errezeta bat da, oso freskoa, udarako oso aproposa. Eta, nik ere izatez nire atxon andaluza zan, orduan, bai sopa hotzak, gazpatxoa, salmorejua, eta bai sartzen dugu kartan gustatzen zaigu olako platerekin ere lan egitea, ez? Oso tradizionalak dira, ez bertakuak, berez, baina bertako produktuekin ere egin daitezke. Behin bigunduta daudela, osagai guztiak prozesatzeko makina batean sartuko ditugu, eta ondo birrinduko dugu dena. Guk egiten dugun sukaldaritza, nik uste produktuko sukaldaritza bat dela, gertuko sukaldaritza bat, uste zaigu produktu ona lantzea, eta azkenean produktu ona daukasunean ere, bai erabiltze ditugu betiko errezetak, beste gauzatxo batzuk igual bereziagoak, baina gehien gustatzen zaiguna da temporadako produktua edo produktua balioan jartzea. Orduan, nik uste sukalde tradizionala esango nuke. Gero, bai ura, bai olioarekin, lortu dezakegun teksturara iritsi arte. Olioa edo ura gehituz. Jarraian, hegaluzea prestatuko dugu. Lomoak atera dizkiogu, garbitu egin dugu. Gure hegaluzea prestatzeko, marinada bat prestatuko dugu. Hortarako, badaukagu soja saltxa, ozpina, txileen pasta pixkat, lima eta laranjan zukua, eta jengibre, txile eta baratxuria. Hegaluzean marina da, kutsu oso asiatikoa dauka, Japonen egondu naiz pare bat aldiz, asko gustatzen zaitango sukaldea. Orduan, beti izaten dugu hola kartan ere plateren bat kutsu horrekin, eta hortik pixkat ideia, ez? Nik uste temporadako platerak bai nagusi dirala gure kartan, bertako aragiak, bertako produktua, temporadakoa, eta adibidez asko ateratzen dugu txipiroien arroza beltza, gero karrillerak, beste platertxo batzuk ere sartzen ditugu, noizbenka edo probatzen dugu gauza diferenteak egitea, baina bai gure karta tradizionala da. Joseba eta lagunak, badakizuen on gauden, Alkizako estatuan, hau da gaurko gure proposamena, eta mila esker bisitagatik, laster arte. Aio. Ona, Marcos, ze plater txukuna indun, Ajo blanko hori, ze gauza goxua, eta egia esan ze txukuna jarrieken, eta ze maitasuna jarri joken da nahi. Bezarka da hondi bat, eta jarraitu horrela, eta hemen jarraituko dugu, ezta? Tomate saltzakin eta aragi bolakin, aragiak, arraian aragiakin, jarraituko dugu, eta nola jarraituko dugu. Beitu, inbehar deuna da. Beitu nola dakaten hemen hau, Potxatu zaigu, baino zu basuan jarri kolore gehiagi esarteko, xamurra dateko. Eta honekin goiguna da, batzutan bakizue, aragi bolak, almondigana, o arraiana, o aragilana dian, beti ez, baina askotan gero errepikatu iteue. Zer gertatzea, jendia batzuia gordinikan, batzutan nire guztai, gordinikan, da, zea batzukin, baina hola jartzen badeu, gero ez du errepikatzen, estipulak, ez baratzuriak, eta xamurrago sartzen da. Eta horregatikan, gaurkoan hola indeu. Bale, ingo etena da, beitu, hau, bertara bota,
hemen pikatuko deu, atuna, egaluzia kasu hontan, txiki inda, gero bolatxoak iteko, eta beste boltxo hontan, jarriko dut, 20 mamila esnetan, gero berta botatzeko eta xamurtasuna emateko. Eta hemen, lapiko hontan bertan, hasiko gea piperra daiten. Eta gero leheno nola tipulina, sinio bemostu esun, ba honekin jarraituko zu, bale? Tipulinakin hasiko gea, eta nola hu, hemen fundamentu hartzen nahi dan, ba hemen utziko dugu beste 5-10 minutu, eta gero sartuko jau tomatia, bale? Bale. Venga. Eta hau esan da, esan dakua. Nik ingotena da lehendabizi, 20 xetu, eta esnia bota. Bueno, eta Itxaso, konta iguzu, zenbat urtetxokin hasi zinan pelota golazten? Ba, ni oroitzapenik ezakat noiz hasi nintzen. Hortzak ateatziakin batea, orduan. Bai, nik uste txikitatikan. Claro, zu zehaz, zurkilekoa? Bai, zurkildarra, bai. Zurkildarra, osea, frontoian ez da, eguardi guzti, baskal ondoren, arratzaldiak. Bai, patio guztik, entrenamentu katxaldetan, ez bat zeuden entrenamentu, ba, pelota zan, itxegen un kirol bakarrenetak, ba. Ondo, eta horra hasi zinan, bakita nahi, ere bat bakazula gaina pelotaria, aitare beti herrikiroletan nahabilitakoa, ez da? Bai, oida. Ez dakit, bertatzen behaiekin nahibiliko zinala asko, ez da? Bai, azkenian etxetikan kirolari kultura hoi beti sartu izan diate, ez? Azkenen beti txikitatikan frontoietan ibili izan dugea, frontoietan ez balima mendian, eta beti kirolan ingurun muitu izan dugea, ez? Bueno, atxakin, ja, zesanik ez, bere apustuk eta bere herrikirol ibilbidean inditun, zea guztik. Bai, pinito guztiak, egia zan, bai. Bai, azkenian, horrek asko bultzatu digu, ez? Bai, anaia eta bainei, kirolian aitzia, eta bueno, gero anaia, pelotan horren ondo ibili izan, da, bueno, profesionaletare pasatzea lortu zuen, azkenian, nire hor... Zure nahi zarra da, ez da? Bai. Zenbatan nahi zate? Gu bilok, bai. Eta beak neak uste izu asko, beha onda beti zure ondone bai guain txapelketetan da entrenamentutan da hola, o entrenamentu pertsonalak eta dazkazu? Ez, nik klubakin entrenatzet, ni Bilabonako behartzana kluben ibiltzen naiz. Bai. Eta, baino, egia esan anaiak asko lagundu izan ditez, beak esperientzia handia daka, pelotari mundu hortan, ez? Eta beti laguntzeko preste onda, ez? Egia da, askotan lagundu izan ditela beakin frontoia junda, entrenatu, teknikoin, parte hortatik beak asko daki, orduan, lagungarri izan zait beti. Kaso asko ite jozu, esate, isiliko nahi, ez adiozu esaten anai izan da. Saiatu egiten naiz kaso egiten, geho egila da, ez dala berdina entrenamentutan iteana, eta partiduan iteana, ez? Geho partiduan esateit ez diotela kaso egiten. Baina entrenamentutan saiatzen. Partidan aldan aitea eta ez da, eta hona eta aldan honena, baino, beti ez buruan nahi duna, baizik, eta ateatzeana, ez da. Oida. Eta zertan eak uste izu, zertan... Zure uste zitezu akatz gehiena, ola ondu berri zube gehiena, ozein da zure puntu debila, hemen ez kontatutana, ez? Ez. Bueno, nik esango nuke nire puntu debilena, beak nahi ikusteitena dela palako postura asko damak izkitela barrun, ez? Eta ez da... Gaina obligatu zizula palan ibiltzen, da gaina bertako postura geldiu, mekatzi da mar, ez? Oso desberdina da, ez? Palan jokatu o eskuz jokatu, azkenian palan luzapen badakazu eskutik, eta orduan pelotan distantzia neurtzia, diferentia da. Eta gero esku pelota bueltatu, eta azkenian palako distantziak, bai. Eta orduan, pelotan enkuentroan dakat fallo handina. Eta ze, enkuentroan ze urruti jartzea orduan botian, ez? Bai, urruti. Horregatik, emate jo zuen urrutia gehiago, zaz, ez hau dala. Ez justu kontrakoan ikuste. Behandu iritsita geho indar gutxi gine eman. Karo. Ezin gorput guztia ondo sartu. Ondo aliatuko banitza, esateit kuadro bat gehiago joko nukela. Hurrengo denboraldiako, lasai, Bai, oida. Presik ez dakau. Ondo. Eta geho pelotan, gorra izatea horre, eskuakin, eskuko minak, bestia, berez ez da pala pixkat erresago emateko edo. Bai, dudigabe, bai. Azkenian palan exigentzi maila eta esku pelotan exigentzi maila oso desberdina da. Palan, muskularki aldezu sufritu edo nahizuna, baina eskua lesionatze balima dezu eta minakin aste balimazea
tokitxarrea Gaina aldatzea. burua, pasatzen zaizu minoi guztik, ezin dala, eskuakin ezin dezula, gaina ustezu ondo daula, baina hor dakazu puntxu hori, ez da? Bai. Azkenen masajistana buelta asko, fisio, masajistak, Takoa jarri era batea obestea, talare mina, ez da? Bai. Gero artelan handik, takokin, soluzionatzezun problema, baino normalen denbora izatea, eta, partidu, kantitatea handi bat da honean, normalian, eskutatik sufritzea normala izatea, bai. Zuzen musibiltzezea eskutatik bestela, normalien nahiko ondo, o sufritzezu desente, o ze? Temporadak izatea, batzutan okerro eta bestatzutan hobeto. Egia esan hain oso temporada hona hain iziten, ez? Txapela jantzia aurretikan hasi nintzen eskuk oso ondo edukitzen, eta segitze dugu ratxa hortan, ez? Eta berrola aguantatzeun, ez? Oso sofritxua da. Horre jarri artelan hori takoa jartziana, eskenian artelan bada, eta oso ondo inbiar da, minoi guztik ekiditeko, ez da? Alare, ondo indabatuta mina hartzeko, osea, ez bazu ondo iten, hor konpon, akabo. Ondo. Bai, hor badaude, ez da? Zuk zenba denbora tardatzen, hor badaude pelotari batzuk ez dakit zenba denbora leheno juten ia da ritual, bezala azten dutela, beste batzuk indako egarri eta peatu eta aurrea. Bai. Hoi bakoitzak bere denbora hartzeu eta bere maniak dazka, Nik egia esan, ordu erdi bat edo 40 minutu bat tardatzen jut takoak txukun jartzen. Beste batzuk ordia, batez aurren ibiltzen dianak eta aire gehiago sartzen dianak, horiek tardatzen dutela. Bai. Biartanak ondo bilduta eta bestia. Haiek lesionatzeko arrisku haundigoa dakate, ez, pelotan. Igual pelota txoroago eta sartu behar dute igual, ez da? Hoi da. Eta aire sartziak asko afektatzeko, orduan. Behaiek igual denboa gixo. Baina esan dezuna, azkenean, bakoitzak bere eradaka eta saiatzeia alik eta mingutxina eukitzeko, batzuk partiduro iteituetako berrik, eta beste batzuk, Baina arte bada, azkenian arte bada, eta hor juten dia tantuak ebai, ez da? Hor danian jute dia tantuak, ez da? Eta eskua ondo daunian, tantuak erresago egiten dia. Bai. Bildurri gabe jokatzezunean, inondik ane, eta igual tanto, gehiagi jarri mina esartzeko, baina gero plot trapua bezala, eta gero ez da pelotateatzen atea biharrun bezala, ez da? Bai. Hoi profesionaletan ikustea, ez? Notatu itea, zeniateatzen zaion ondo pelota eta zeneak eskua pikauta eta tako gehiagi jarri gula, eta zete goni zibatzaio ateatzen gaurrein beste, eta horre hoteia, askotan. Bai. Ados. Bueno, eta Agustia, zenbat aldiz, nola prestatu behar izan dezu txapelketa? Nola indituzu entrenamentuak? Astian zenbat bier, nola entrenatzea? Normalian egunero entrenatze dugu, ez? Azkenen ez dugu frontoien ordu asko sartzen, ez? Ze, esan deuna, ez? Azkenen, asteburun nahikoa da 2 partidu eukitzia, eskuk pixkat minberatzeko, ez? Orduan, normalen dakago organizauta hastian behin tekniko, hau da frontoian saioa, pelotan bertan, aitzia, eta gero hastian behin, entrenadore batekin fisikoa lantze dugu. Eta gero bakoitzak bere partidun arabera organizatzeu, mendira jun, edo fisikoain, edo korrika itea jun, edo bakoitzak, Eta fisikoa tokatzen zaizunean, ze gustatzen zaizu, mendira jutezea, o korrika itezu, o bizikleta hartzezu, o ze nola moldatzea? Denetik pixkat, korrika itea pixkat afizionauta naho. Bai, Ez geha oso honak, baina... korrika pixkati biltze geha, bizikletan ebai, mendia asko gustatzen zait, orduan, aitzaki hartuta, fisikoa lantze dugu, ez? Eta behintza naturan da, kampuan, da, gimnazio asko tokatzen zaizu? Egia esan, egual dio nahi tebalin nik nahi joet kanpoa jun eta kanpon zerbait. Bai, naturan erresago iteko entrenamentua, ez da? Erresago eta gehiago goxatzeko. Eta udana nun entrenatzen duzu? Zizturk lehen bertan, o noa jutezea? Bilagonan entrenatzen dugu. Bai, bilagonan. Klubakin batea, handakau gure entrenadore fisikoa bai teknikoa, eta, neska batzuk elkartze geha, eta, mutilak inde batzutan ibiltze geha, eta, hoiekin, entrenatze dugu
asten zehar. Eta adibidez, entrenamentu egitituzunean kantxan, esan dezuna hor entrenatzen dezuela ja pelota jolasten. Bai. Zeiten dezue, partiduak bota, o igual sakia, o sakiena eta hobetu, o eskerra patetik nahi eta hobeto altza, o ze entrenatzen dezu? Ba, segun ze helburukin gabiltzan, ez? Lauterdiko txapelketa dakaunen aurrian, normalen sake resto remate. Hoi da gehiena entrenatze deuna. Eta parejata entrenatze deunean, normalen partidu egoerak simulatzeko, ez? Eta bilatzen saiatzea, nun sartu nahi deun pelota, eta horrea dirigitze deu pelota. Ados. Beti buru belarri, ez da? Pentsatzen zer datorren, nola datorren, da ondo kudeatzen, ez da? Hoi da. Ala bierda, bai. Zeratik, hau, azkenian, ez da berdina arerio baten kontra aritu, o bestiana, hori, ez dakit, futbolia mesela, segun zein dan arerioa, era bateate prepatzezu partidua, o bestea, ez da? Gio segertatukoan partiduan beste historia bat izatea, zu esatezun, ez da? Bai, hori ezin da jakin, ez? Partidu egunea aldatu arte, ez dakizu, ez? Emateunen partidua oso errexira ziderdezula batzutan galtzia tokatzea, eta urrungoan Ironea, lehenu indezun bezala, beikoa bota tipula danak, eta honea botako dugu. Eta derrepente okertzea, o... Bai, urrungoan galdu ingo zula pentsatuz jutezea, eta jata irabazitezu, ez? Egun guztik ez dia berdinak izaten. Bueno, ni behitu tipula horrek bai itxura hartu du, eta ingo jotena da, bai, ja, tomate hauek barroa bota. Ezin begoaz, bale, harriko izuta hau hemen. Bai. Baitu, baina harren dugu. Zer? Eta dena horrea bota, bale. Dena horrea bota? Bai, dena bota. Eskuakin lagundu lasai, dana zuta jungo bata. Ez dago kuido ikan. Vale. Ez utzi bat behar, barruan. Bale, hau listo. Hemen ingo deuna da, esan dakua, tomatia botako dugu horrea. Eta ingo deuna da, erreportai bat ikustea jungo gea. Hola, tomatia lasaila zeutziko dugu iten, tipula begoxatuko dugu pixkat, eta hueltan, hau dena elkartuko deu, bolatxu egingo ditugu, eta ikusiko zue. Earrateko zugu, gaurko errezeta. Eta olatzen gana jungo gea. Ilabete hontan, ikusiko zue, erreportaia batzuk prestatu izkigu, astero zerbait izango igu, eta heldutasun aktiboai taz itzengo igu. Eta oso garrantzitsua da, heldutzen jutegea, eta aktibidadia mantendu behar du. Orduan, guazen, orekan batea, eta ea, zezate digun olatzen. Guazen area. Kaixo Joseba, barriro be, kostako herrizin gaoz. Olatzegi gure naz, orekan bateko arduraduna, eta nahi oso ikusi heldutasun aktiboko klase bat zelakoa dan. Guazen barrura. Heldutasun aktiboko klase baten sartu gara. Berton, 55 urtetik orakoentzako dago zuzenduta. Eta honetan ariketetan, eta honetan klasietan sartzen dauz. Mobilitate ariketak, indar ariketak, eta gero egokitzapen kardiobaskularreko ariketak bebai. Hau dana, ordu bete inguru dolan egoten gara, entrenaten eurakin. Momentu honetan, abdominal edo koreko ariketa bat lantzen daoz, aprobetxa dugu binaka daoz lantzen, orduan joko modura behal dugu landu. Beroketan parte, diraz ariketa isometrikoak. Artikulazioak babesteko eta indartzeko, gero indar ariketak lantzeko. Ja berotu dugu, orduan on potentzi bloke baten sartuko gara. Indar ariketa hori transferentzi modura abiadura sartzeko. Galdetuko zuen, zetako itzen dugu ariketak adin batetik aurrera. Adin batetik aurrera hori masa muskular hori galdu etzen da, masa adiposo bihurtzen da, grasan bihurtzen da, orduan artikulazioa sufridu etzen da masa muskular barik. Horretarako indar ariketak etzen dugu. Funtzionaltasunera begira, gu askarra izateko, hobeto sentitzeko eta min gitxia eukitzeko. Emakumeen kasuan menopausia eta gero osteoporosisa dator. Orduan horreri aurre egiteko indar ariketak eta inpakto pizkat eta kontrolaua oso ondo etorten da. Hau dana beti, profesional batek, mediku batek, bai eskua monbi gaitxu, eta gero guan etorten dizenean aurre ikusi baten bideu bai. Askan blokia, indarreko askan blokia sartuko gluteo edo aldakak eta sorbaldak.
Oneri bi artikulazioari garrantzi asko emote ondotzau, ze lesino asko egoten diraz honako adinean. Eta galdetuko zue, ia horren beste pixu, osasuntsua dan edo ez. Bai, ze gaur etorri dizenak, ja hile asko doiaz entrenaten, progresio bat eukidabe, lehengo gunetan hasiko zirin pixuarik, eta hemendik deitzen dugu Euskal Herriko heldu guztiari, aktibo hauak izatera. Eskerrik asko Olatz, egia esan, oso baliagarria, gehien gure kamarentzako, hemen dana gazte gaudela, baino batzu, pixa gorputza gozten jutean nian, ze baliagarria. Eta bueno, hemen egongo gea, urrengoan ebai, zure aholkuak entzuteko zai. Besarkada handi bat eta gurean jarraitu gero. Beitu hemen, tomatia, ze itxura hartzen nahi dan, Tipula eta tomatia, horrelaxe. Hemen goxatzen. Eta hemen, piperra dantzako, tipulina, dantzan da gau. Inbiar deuna da, bertara piperra bota. Bale? Bakizu piperran txortenak akertzen? Hau? Bai. Iten dugu, barroa, rast, eta gero kanpoa, bale? Hau gorra izatea. Hau inberzu labanekin hola pixa moztu, o bestela, goiti bera moztu eta gero atera, bale? Pepitak eta honea bota, eta gainuntzekoakin hola, xerra luzekin, karratutan hona esun bezala piperra dantzako da, bale? Venga, zure kontu hori, eta ni hemen inberretena, beitu, Honek, ja, mami guztiak, ez nia ondo hartu digu, hau ez dena botatzen honea. Zeiten diot, soberan dakaten ez nia, kendu iteiot. Vale. Kentze jo soberan dakaten ez nia, zergatikan, bestela hemen bigun egila gelditze zaidena. Eta guan ja, bai, mamia botatzen detela. Vale, mamia hor dakau, xamurtuta, eta hemen guain, arrautza botako jot, ondo naztuko dudana, gatza peresila, eta listo dakau, bolatxo egiten azteko. Bueno, eta itxaso, jarraitu behar dugu itzaiten, mingainai ematen. Nola dator uda? Txapelketak eta historiak eta. Nik uste uda oparoa izango deula. Bai, ez? Bai, egia da, udaran, herri gehiago ideala neskan jaialdik antolatzen, ez? Festetako partidu asko dazkau. Eta, bueno, azkenian, jendiak deitu iteigu, ez? Mutiakin batea jokatzeko. Eta, bueno, hortan buru belarria, ongo geha udara osua. Ze ona. Eta egia esan olako txapelketa txikiketare bai, goxagarriak dira, ez dira, inbeste presiokin jolasten dagoela, ez da? Bai, egia esan txapelketa txikiketa herrikoia dianen oso politiak izatea, ez? Gaina festagiruan dago jendia, ez da? Bai. Azkenian disfrutatzea ateatzea eta normalian partiduk asko zeudek ateatzea, ez? Hor ez da honen presio ikangu gure artende ezagutzea, eta hor duen, jutegea alik eta partidu politenak ite, eta horrek jendiak ere eskertzeu. Eta askotan, igual saiatzen zea gauzak iten, partidu gola ofizial eta garrantzitu batien ez dianak ateatzen, ez diala saiatzen iten, eta egun horietan, añakuak eta bestiak eta pixa gora etortzen zaten igual, ez da? Hau esan dezu, igual bai, Azkenian presioi gabe jokatzezunen betire, ez dezu ezer jokatzen, eta bakizu, irazio galdu, ez dezula ezer eramango, ez? Orduan, gu guztua jokatzea jogolako txapelketak, behintzat herritako eta festetako partiduk, eta egia esan jendia muitzea gure bila, ez? Eta gu, eskertuta. Ona, eta itxaso, udazkena, gero nola etorriko txapelketak eta historiak, nola dakazu antolatuta? Udazkenakin batea aldatzen zaizkigu txapelketa ofizial batzuk, Gipuzkoako txapelketa, eta hor Mastercupek antolatzeun lauterdiko txapelketa buruz-burukoa, ez? Eta hori izaten da, pelotari gehienan objetibo... Behotuta hor, ez da? Bai, importantena. Nik egia esan ez eta askotan jogatzen, ez da makizkit urte asko ez da eskupelotan jogatzen, baino egia da, pelotari gehienak objetibo hori markatzeuela, ez? Banakakoa irabazi eta txapel hori jaztia. Bai. Ezkenian, pixka bakarkako lan eta hundikena da, ez da? Zuk irabaziezu, zu zea txapelduna urte hortan, ez da? Esate bateako. Hoi da. Gizonezkotan bezala, ez? Kamiseta gorriakin juteana da, esketan irabazteuna, ez? Banaka irabazteuna. Bai. Eta zorionez, aldatu dindala pelota neskan munduan, ez da? Esatezuna zeona, guain txapelketa duela, aurre alde zuelain txapelketekin, eta zuk esan dezun bezala, leheno
tarte baten gehatu zinala txintxilika, paladan hasi biharra, eta horredana pixkat, ez dakit, mareatu itegu asuntua, ez da? Eta guen bintzat, gazte datozte, eta hor bidia inda ez dakae, baino bidia, bueno, inda dakae, bai lehenokoan aldian earki inda, ez da? Bai, egia da, ni asko pozten naiz, ez? Federazioak indun lana ikeragarria izan da azkenean, SRZ-otetikan, derrepente, liga bateotea, bueno, urte osoan txapelketak eukitzeko aukera dao, eta horrek, guk lanoi indeu, ibilbide bat indeu, ez? Eta, bueno, etorkizunen, espero deu behintzat gure atzetik datoztenak askoz bide xamurragoa eukitzia, eta guri pasa zaiguna inoiz ez pasatzea gehiago, ez? Dudi gabe, bai. A ber, auge honek benetan jarraitzeun aurrea, zeatik anolako gauza bakizu, eta hori danon artian laundu berru, eta danon jun bihargea kantxa, eta danon hori zuen lana baino, gitan da, ez da? Bai, azkenean, ezin dana da alderatu gizonezkon pelotakin, ez? Azkenen, gu urte oso gutxi damakizkiu eskupilotan, ez? Materiala oso desberdina da, gure baita, urte oso gutxi damakizkiu hontan. Eta, bueno, pixkanaka, aigea demostratzen, ez? Badakaula jokatzeko gaitasuna, eta partidu honak ateatzen diala, eta, bueno, tanto ikusgarri jokatzeko ere, gaitasuna badakaula, ez? Baina, bueno, pixkanaka jendea erakartzen nahi geha, eta horrek, laguntzei gugurire baita, ez? Bai, pixka posten, da goxatzen, da ikusten, bentsat frontoia betzitzen hasten diala, eta horrek poxa eharra eman behar du, ez da? Bai, azkenean placer bada, frontoia beteta da hola jokatzia partidua, eta gero horrek emate izun satisfazioare baita, jendiak kaletikan ikusi, eta eharra partidua edo, ez nun espero zuek horren ondo jokatzea, edo hoiek, askotan, jendiare baita gure gana gerturatzen launtzo. Horre izan bihar zailo, honena falta zaiola ikusteko guaindikan, aurrek adizuala. Bai, guaindikan asko falta zaigu, Ona. Bueno, hau listo, horri vuelta bat eman, baietatxua hor dakazula usten dut, eta ni hemen txai naiz, bolatxuak egiten, ingo deuna da behitu, bolatxok pregitu, eta honea botatzen hasiko naiz. Earki goaz. Eta hemen txe hone indiotena da, piperra utza bota, eta piperra utza botatzen diunean, ez deu gehiagi landu bihar, gehiagi lantzen badeu, gio piperra utzan egin erreta etzei gustatzen da. Beitu, lagundu ingoia zu, hemen jarri onduan, eta zu goiarakin bolatxuak bota honean, eta ni hemen dikan hasiko naiz pregitzen. Zenbatekoa gutxi gora bera? Etxe galmondia bezala. Hortxe jarri, eta ingo deuna da, hemen txe geldituko gea, itxaso eta bilok hau pregitzen, eta segituan multatuko gea. Tomatia pasatzen, eta ingoitu guna da, bolak bertan sartu, eta gaur egun ikusi, hauxe jaten. Montxe gato. Bueno, hemen txegaude, itxaso tomate pasatzen, eta ni hemen, almondik hauek, egaluzianak, zeitxuraka, Bai, ikera arrizko itxura honak ere, bai. Eta hau behitu, tomatea gustatzen zain nahi, tomate eta holaxe jan nahi ditunak, holaxe. Eta saltxa berde bat iten bazu ere, saltxa berdian barruan sartuta, ezin hobe. Bueno, hau, listo dakau, ezin hobe, oire listo dakazu, ez da? Bai, hau, listo. Honei, bakizu gaur egun dator, da igual, ez teukiko nahi aina denbora, baino, eman berko genion guain, barrutikan nahiko xamurrak utzi ditut. Inditut, fuerte tostatu, gogorra gelditzeko, baino xamurrak utzi, hemen agamin gaina. Eta guain iten diotena da, indeun tomatia, gustar zaitola, pasapureti pasata gainea, pusketatxoakin topatzeko. Vale, hau hemen txutuko egon jasoko dugu. Botako dugu nea tomate guztia. Vale. Hemen esandakoa, guain tapatxua jarri, lako genuen minututxo bat, eta ezin hobe geratuko zan. Baina esandakoa, gaur egun badator, eta platera datu behar dugu hau. Vale, oso ondo, plateran bilan joa. Hau kenduko du hemen paretikan. Hau, nea. Bueno, baina pelota ez da zure ogibidea zoritxarrez, ez da? Zein da zure ogibidea? Bueno, igual gusta sabere bai beste ogibideakin, Bai. Bueno, ni ikasketaz nutrizionista naiz, eta kirol nutrizioan espezializatu nintzen, baina gaur egun irakasle bezala nabil lanean.
Bai. Ona. Irakasle bezala, eta nutrizioan, hori ondo, torreko zetizun zuetzak hori bai, ezta? Bai. Banekin txikitatik ez, kirola ilotuta, baina osasuna gustatzen zaitela, eta, bueno, nutrizio eman ian da, bueno, azkenien, nire ibilbideak hori lagungarri. Ze ona. Bueno, launak, ikusi ezue, ze errezeta eharrain deun, hemen txegoen jarriko deuna dagola piperra da pixkat gainean. Ai, ama, ze hau ze eharrain deun gaurkoan ebai. Oso ondo. Eharra itxura. Hola, eta hola, eunero jateko mouku hain dugu. Oantxe, hemen, perexil xano bat topatzeten berde-berdia, gainen jartzeko, vale. Eta hemen dakau, gaur, itxaso eta bilokin dako, bolatxuak, atunanak, tomatiakin. Mi esker etortzegatik, jarraitu goxatzen pelotan, eta txapelazki hasi. Bai, Eta berriot, honea, torri erakustea, bale? Irrikitan ez mokea, eskerrik asko zuri. Agur lagunak. Agur.